Nire kudeaketak izeneko esteka ikusten duzu? Atal horren bidez, administrazioarekin kontaktuan jar gaitezke eta baita gure txostenen izapide elektronikoak burutu ere. Zuzenean web orrialdetik, nire kudeaketak atalera iristeko bi sarbide daude. Bata orrialdearen goikaldeko menu horizontalean eta bestea pantailaren ezkerraldean. Ingurune honetara sartzeko identifikazioa beharrezkoa da. Eta hauera, seguruan egingo dugu. Honetarako, agiri elektronikoa, nortasun agiri nazional elektronikoa, zein hiritarra edo enpresena beharko dugu. Txartela ordenagailuaren irakurgailuan sartu eta onartu, loturan klikatu. Pinaren lau zenbakiak sakatu eta datuak zuzenak badira, nire kudeaketan sartuko da. Nire kudeaketak atalaren orrialde nagusia esteka desberdinetan banatuta dago. Txostenak, ordainketak, jakinarazpenak eta mezuak eta ziurtagiriak. Hemendik ere, txostenen bilaketa egiteko aukera ematen dugu. Baita, itxita daudenen txostenen zerrenda ikusteko ere.